Babesa erabatekoa izan da. Gauza gehiago, aurkarien lurretan negozioa zabaltzeak arrisku kirola izan daiteke. Eta bestela, galdetuko diegu, Donostian Kontxa Alboan Atletiken taberna zabaldu dutenei. Sabotajeak maiz izaten dituztela, salatzen dute. 3 bat hilabete ateak irekitak Kris, baina dagoeneko izan dira makina bat arazo edo, ez da? Bai, sabotaiak, ez? Nunbait aletizalen kontrako, pues ez dakit, ez zaila gustatzen nunbait, ez? Hemen egotia Donostin aletizalen taberna bat, ez? Zer gertatu da? Pues denetarik, insultuak, pintadak, txixak, basura, baina zabor poltsa hundiak, hori ez, komunak, koltxoiak, silikona zerraian, ostikadak, persianari eta azkenekoa zemento egina hola guztu zuten, zerraia gainean da. Oso gaizki dutzen zait egia esan. Errespetu falta da, osea, besteak ez errespetatzea. Itzen normala iruditzen, azkenean hemen badaude ere beste zona batzutako sozietateak bai, soziedad riojana eta... Boikoteatzea bakoitzak bere zaletasuna ditu eta horrengatik ez da bestea sabotatu behar, ez? Errespetu minimo bat beharko zen. Bueno, hori badakeixia badakoa, hori generalki inorrez behitzat. Hori badute ganberro batzuek. Iruditzen zait bi taldeen zaleek eta konbibitzen dutela oso errexez, eta herrian herritan iruditzen zait aletizale asko daula, ez? Eta hemen Donostin, iruditzen zait ere bai, ez? Baina ez dakit dago sensazio bat hola, que izkutuan ibili dardala edo, ez? Bueno, gaina zeratik ez du irekiko taberna bat atletikoa, hemen ere badaude zaleak. Donostin igual ezen beste, baina zarautzen eta asko. Jendean ikusteet futbolarekin ebai pixkat erotuta dagoela eta ez dut ulertzen. Nik usteet errespetatu egin behar dela eta utzi besteei beraien pentsaerako segitzen. Gaina negozio bat izatean eta gaur egun nola dauden gauzak eta hori aurrera emateko ez da erresa. Razonamendu simplistak eta infantilak erabiltzen dira futbolarekin justifikatzen diran jokaera hori, ez? Agresiboak eta violentoak eta bai, iruditzen zait. Eta gero iruditzen zait ere ez digutela oso serio hartzen, ez? Esaten dugunean erasotzen nahi digute, ez? Ez dakit, beste kolektibo bat izango bagina, beste tratamendu bat eukiko zula, ez? Historia, baina aletizalia gara eta parece que tampoco pasa nada. Futbola baino jendea txodatuta dago futbolan gaitik eta beste hainbat gauzen gaitik, ez? Gaur egun gauza hauek nahiko normalik izan behar diela, esanet, hain errealeko peina bat, Bilboa joaten bada eta hartzen dugu taberna batan, zakit, gauza hauek pixka normalizatu egin behar dira. Jendea erotzen da, bai. Hori ez da egiten. Bilbon realzaleren bat egongo da, hemen Donostian behintzat badakigu atletik zaleak badaudela. Nik esango nuke bi taldeen zaleen bizikidetza ona dela, baina badakizue badaude batzuk futbola gauza askoren gainetik jartzen dutenak. Donostiatik, Asier Otegi, Euskal Herria zuzenean.